Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Zerbait nahi duenak zerbait galdu behar. Peru eta Xarif Etxebarria parkera joan dira aste nagusian, Bilboko jaiak izan da barraketara joatea derrigorrezkoa da eta. Solasaldiaren ondoren hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Hemen dago egotekoa. Benetan, jendea dago baster guztietan. Ez dakit lortuko dugun barrakaren batean ibiltzea. Lasai hartu Peru. Ondo begiratzen baduzu gutxi dira ilara luzea daukatenak. Gehienetan ez dago hainbeste itxaron beharrik. Bai, Xarif, baina geuk gura ditugunak dira, gehienek gura dituztenak ere. Ez gara umen eskalestrian ibiliko, ez da? Zerbaitik ez. Begira, zenbat jende dagoen noriara igotzeko zain. Su artifizialak handikoitik ikusi alizateko. Adorea behar da horretarako gero. Norbere gainera baletoz legez ikusten nahi dira argiak. Hurbilegi gauza onerako. Beldurra emango lidake. Nik ostera, umetan, horrekin egiten nuen amets. Pentsatzen nuen, handia nintzenean, egunero etorriko nintzela noriara. Suak bertatik bertara ikustera. Baina garestitxo dago, norian egunero ibiltzeko. Garesti bakarrik? Behin ona etorrita ez dago etxera dirurik eramateko modurik. Urtetik urtera garestiagoa da barraketako buelta. Eta hori, ilaran itxaron behar den denbora kontuan hartu darik. Etorri eta ibiltzea izango balitz, tira, baina gutxitan izaten da hala. Badakizu, zerbait nahi duenak zerbait galdu beharrei du hori lortzeko. Eta guk denbora purtsoak galduko dugu gaur ere. Hori esaten dute, baina ez dakit justua den beti galdu beharra. Oraingoz ezin dugu ezer aldatu, eta utzi ditzagun filosofia merkeak. Guretzako moduko barrakak zeintzuk diren begiratu, eta antolatu gaitezen, ahalik eta gehien ibiltzeko. Ederto, guazen ba. Xarifek zera esan du. Hemen dago egotekoa. Batez ere ahoskoan da ezaguna. Harridura eta itaun testu inguruetan erabiltzen da. Egotekoa egituran izen bat geratzen da eskutuan. Jendetza, zarata, hatxa, zikinkeria, nahastea. Adibidez, San Tomas egunean areatzan han egoten da egotekoa. Atzo ganbarara joan nintzen liburu baten bila, eta han zegoen egoteko txerrikeria. Ondoren, Peruri hause entzun diogu. Ez dakit lortuko dugun barrakaren batean ibiltzea. Noren kasuak, besteak beste, bat eta batzuk zenbatzaileekin batera, ren bat eta ren batzuk esapideak sortzen ditu, eta zehaztu gabeko kopuru adierazteko erabiltzen dira. Noren kasua mugagabean joango da, eta zenbatzailea dagokion kasuan. Adibidez, zalantzaren bat badaukazu galdetu eta erantzungo dizut. Ikasleren batzuk etorriko dira azterketa egitera. Bestalde, Xarifek hause esan du. Adorea behar da horretarako gero. Adorea izan esapideak, ausarta izan behar dela eta horretarako indarra, kemena edo animoa behar dela adierazi nahi du. Gehienetan, zertarako deklinabide kasua lagun duela erabiltzen da. Ezertarako adorerik gabe geratu zen. Zeko aditz izenarekin ere sarri erabiltzen da. Ohetik jaikitzeko adorerik ere ez daukat. Hori egiteko adorerik ez dauka horrek. Bukatzeko, Xarifek beste hau ere esan du. Norbere gainera baletoz legez ikusten nahi dira argiak. Esaldi honetan baldintzak modua adierazi nahi du. Nola itaunari erantzuten dio ba legez egiturak. Baldintzako aditza beti dago hipotetikoan. Adibidez, beren alaba banintz bezala hartu ninduten familia hartan. Horri buruz ezer ez baleki legez egin du. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.